sortzen da, kuadrilla bakar bat sortzen da, multicolor, kolore guztitakoa. Bueno, aukera diferente daude, claro, guk soziedad daukagu adibidez. Eta soziedad hor, goiago duzu. Hor aterpea dago. Ba, ikusi berri dituzuen barri horiek, aurreko barikuan Bergarako seminarixo aretoan egindako algaraka, bakarrizketa lehiaketako lehenengo kanporaketan bizi izan genituen, izan ere elkartu ginen bertan batzuk, eta Txominan ibili izan ere, kaixo Txomin, kaixo Larraitz. saio ikusi zenuen, baina gainera egon zinen bakarrizketalariekin eta epaimaikidekin, eta danak gaur aurkeztuko dizkiguz, ezta? Hori da, nik uste gure ikusliek dagoneko, badakiseila, ez da, seri buruz gabitzen gutxi gora bera, algaraka, euskarazko bakarrizketa lehiaketari buruz hain zuzen be, esan behar da, berba ibili gaiela, eta azkenian egu bakoitzean, Bergarako seminarixoan, lehenengo saioa bertatik bertara jarraitzeko aukeria egon zala, zuk esan dako moduan, gu geube antxe egon ginen mikrofonua eskutan, bateko eta bestekoari, galderak eiken egongo da, bat egongo da niko inokan esango dagoena, zu, zer da algaraka, edo bertara banoia, zer ikusiko dugu. Hori izan pikin bat, saioa hasi aurreko minututan egoeria, eta gupe hoxe galdetu gotzen argixak itzali aurretik, eta saioa hasi aurretik, bertaratu zian ikusleiri seminarixua, isa goraino bete behin ikusleiri. Zuek gaur, algarakan estreinura, ze asmokin, ze aurreikuspenekin? Bueno, aurreikuspenak ez dauzkagu, ez? Momentu hon bat pasau, barre pixkatitzen dugu, eta azteko lan giro hori aldatzen dugu, beste giro bategatik, ez? Eta aukera bat, jente berri xeibe, aukerak emoteko, bere eskarmentuak, edo bere gauza kontatzeko. Zautzen dituzu partartzaileak edo? Ke ni idea. Ez gine hori ongaz komentatzen, ez? Suposatzen dugu lehiaketa denez, nahiko amaterrak izango diela, ez? Gonbidatua bai, aurkezlea baita, baina partartzaileak ez. Gusteko bestela bakarrizketak eta? Bai, normalean juten naiz gainea, holan ikustera, eta herrixan da honez, aprobetxa aukeria. Gaur ona, seminarixora, barreitera. Bai, hori da gure intentzioa, gauza berri bezala, monologista, euskerazko monologuak entzutera gatoz, eta ea ze aurkitzen dugun. Askoiteko asmoak inegoguakin? Bai, hortara gatoz, bai. Lakoetan eta joaten zai baita, olako bakarrizketen salia bazarazu? Ez da, lehenengo aldixa da, gisa esan, igual telen, eta, saion batian telebistan da ikusten jarraitzailean itzan, baina bestela ez, bestela gaur da lehenengo aldixa. ZV, kanpoko berotik ieska, onaxe barrura, bakarrizketak entzutera algaraka lehiaketa, ze gogokin, ze asmokin? Egizia esan berrixea danetako hau esuntua eta barreitzeko goguakin. Iarra dau? Bai. Salia zaien baita, era honetako ikuskizunena, bakarrizketena eta? Askotan ez joan, baina beti gabiz komentatzen joateko eta holan, eta esan dugu, bergan daula, aprobetxau ingo. Herrira etorri dian, Hori da, gube hona. Tira, jendea gogotxu, ze monologista ikusi zituzten? Esan behar da, lehenengo saio honetan, lau izan ziala lehiaketiak, lau izan ziala bakarrizketalarixak, batetik Mikel Iriarte Jose Miel, bestetik Maider Tribiño, Maider Mimi, Asier Galarza, eta bukatzeko Xabein Fernandez. Eta guk, bakoitzak eukieben 8 minutuko bakarrizketa horren ostian, holtzatik irten alaz bat, eurekin egoteko aukeri aukigeben backstagean, esan behar da, Jose Miel izan zala, saioari hasiera emunotzana, nolabait izotza apurtzera urten behar izan zen bakarrizketalarixa, eta hauxe, esan oskun bere saioak bukatu ostian. Jose Miel, ontxe, bota barri, zeure bakarrizketia, zela da gorputza? Kaka inda geho bezala, esan nik egunera irutan iten dut, hau, noiz hemen, baina bai, sentsazioa antzekoa, oso ondo, oso guztua, eta jendeak parre pila indu, eta asko eskertzen da dana montajia, eman digu zen laguntza, zoragarri dana, bai. Ez duzuna da, lagun asko ine, gaur agertuki gainen, ala? Lagunak baditut, ez asko, baina, konformatzen naiz. Horrek ez galtziakin nahikoa. Igual bat ematen ingo nun ere, pentsa. Danari muixatzu gaur. Dena? Danai die muixatzula gaur. Bai, danai, mugitzen da guztia, pim, pam, pum, da, kitxo. Pepa Pig. Pam, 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 ezagutzen duzue? Honek du, Pepek bezain, musika pegaditua kontuz, baina hauek txerriak dira. Esan lokatzetan gustora ibiltzen dian txerri horiek, bai? Pepa Pig ere bai, baina kontua da, nahi horrek beldurra emateitela, bai? Zeren, zuek fijatu zeate ze arrazismo, espezismo klase dagoen herri hortan? Txerriak bizi dira, hauntzak hauntzekin, zaldiak zaldiekin,
Eta nahi horrek beldur pixkat ematen dit, Urrengo endogamia horrekin, urrengo launaldian zer gertatuko da, Kaldetuko dugu oinatin, 8 minutu, zenbat lan dau 8 minutu natzian? Uste baino... Esan behar nintzun, uste baino gutxiko, ez dakinik, egon da, idaztzea oso gutxi kostatu zait, derrepente ateatzitean dana, baino gero asko landu behar izan dut, eta asko moztu. Zer hasi, eta nera ma bezala, hasi, eta segi, eta, bueno, kostatu zait moztea, baino bestela, ondo, oso gusta. Debagoieneko bakarra eta emakume bakarra egon zan holtza gainean egu bakoitzeko saioan eta bisape pertsona berdina Maider, Mimi, Aretxa Baletarra. Eta berabe oso pozik euen bere bakarrezketa bukatutakoan. Gaurko lehenengo saio honetan, debagoien bakarra eta emakume bakarra. Bukatu barri, ze moduz? Egiz esan oso gustora gehaturaz. Urdun iriguen baina oso posik, eta jentiek barrein jau, jentiek ondo pasau da, solto da atasko barik, eta oso gustora, ezin jo deskribatu itzekin, Ikusten zaitugu, unkituta, Maider. Bai, salto baten nau, eta jo, arro sentitzen naz nire buruaz, hausarte izen naz, hau inaldizeteko, eta jo, desientetan inot, baina bien egon barriro nire buruan konfiantza hartzie, eta hartu dut. Maider, zenbat ensaio, zenbat denpora, 8 minutu niri bueltak emuten? Mordo bat, materiala bauket, mordo bat, kontua da aukeraketi ezein, eseinek erengo dago jente barrikiez, ordenatan, mila bider aldatu, barriro aldatu, azte osuen aldaketan, beraz. Hasieratik aukizemen ideia euskal kantu tradizionaletatik gura zebela jo? Bai, hori bai, hasieratik nauken pentsauta, zati hori sartziez, hasieran aprobetxauta honen helburuetako badala euskal kultura bultzatzi eta euskarazko bakarrizketak eta hor pentsaunan, zekin konektetan dugu danok berdin jasea adin daukoen, danok konektetan gaituzte euskal kantuek, eta esan aurrera honekin, gaina, euskala abesti tradizional mordo bat oso barregarrixek die. Kontuz, abesti tradizionalak egin justenen aurrean kontuz egiten dozuen, zeo egiten bozue, zeo buruzko abesti bat egingo daue. Marcos izeneko batek behin zauen, lastosko zubixe, bertatik pasetako berata txarrixe, ideia txarra, eta bueno, bakitzu bezala bukatu zan gauzie. Bai, eta go, Marcosekin bintzat izena karkera bile euien, baina Bautista Basterretxekin izena da bizena. Igual letrie ganoa aztertzen bozu, oso barregarrixek dira. Nik esaten dut sarritzen, adibidez, largero eguneko abestixen, tipoa sartzen da lapurretan baserri batera, harrapetan dauen, eta jarraiotan dau lapurketan, eta gaina eskatzen zu etxeko jaunai, bere aldabiaz eskontu leiken. Euskal abestixek oso barregarrixek. Emuten dago. Bai. Tira, ezagutu ditugu, bi parte hartzaile Bizkaitik ere etorri zan, bateren bat, Asier Galartza, ezta? Hori da, eta gainera gerotxo ikusiko dugun moduan jarraitzaile bat baino gehiago erakarri eben, Bergararaino. Eta galdetuko zanian, ia zenbat denpora edo, ia noiztik eukan prestatuta Bergaran eskaini eben bakarrizketa hori, akaso bat baino gehiago, harritu be, egingo da, erantzuna entzutian, bere bakarrizketan zati handi baten, Euskal Herriko jai ezagun askoren birmoldak planteatu zituen Asier Galartzak. Salpen askar bat, izaten dire, 6 ezen eta 6 joaldun, gutxigorako kalkulo bat egin dut, eta batuketa 6.600 kilo die, bale? Justo aizateko kilotan indot zatiketia, zebestela, esan justoa, orduen, imagineu, momentu bat, ez? San Ferminetako entzierroan, 76 ostruka. Nik dana bentajak, Abiadura bardine edo handizagoa, adarkada gitxi hau, eta San Fermineri txarto etorreko jakaun pluma apurtxu bat. Bueno, gustora, detalle pare bat aztu jataz igual bidetik bilduko behina gehiago zera, baina gustora esan dakoaz eta jentien erreakzioaz eta epaileen bereiktoaz gustora, ikusiko da. Ze horre ikusliak dauz batetik, barringo daue edo ez? Ez dakit jorre goitik ikusten dan? Ez askorik, ez, baina bueno, belarritik sartzen da dena. Igual batzuntako mesede eta dena publikoan reakzioak ez ikusti, ez? Baina bueno, ondo gonda eta
gustora sentiunaz. Eta epaimaian erabakisa edo iritzi xagola bertatik bertara eta momentuan jasotzia? Ba, ondo, ez dakit. Ez nago itute olako gauzetara, ez dut uste inorro itute beniko olako gauzetara, baina ez dut uste inori eser txarrik esango dotzienik, eta belarrizek goxo joango garela etxera danek uste euren berbakin. Asier, zenba buelta, gaurko 8 minutu nahiri? Ba, buelta batzuk, bai, baina nahi baino gitxi hau. Aste honetan eukin dute koutxagaz, beketarigaz saioa, eta orduen ondino inbarik, eta atzo be ondino lotzeko gauzak, eta bukatzeko, eta baina, bueno, repaso batzuk dute urten aurretik hemen, eta urten dut, eta urten dana, orduen. Einakoaz pozik. Jaixak uki dituzu, ez da? Zati bat emaintzat izpide. Bai, bueno, lehengo pertsonatik bizi duten gauza bat da, zelan ez, eta joko handiz emoten duena Euskal Herri zen, eta, bueno, horreri heldunaz nire monologarako, eta hori zen. Tira, eta gu bakoitzako kanporaketako laugarren parte hartzailea, Legorretarra bera, Xabin Fernandez. Bai, eta guzti gizan begiratzen badugu, konturatuko gara egu bakoitzian, Legorretan herriko jaixetan murgiluta eusela. Bueno, Xabin Fernandez be, handik herriko jaixetatik zuzenian etorrezan Bergarara, bere bakarrizketa itera. Zuzenean, baina bene-benetan, usaindu dezakezu. Hola da, ni dutxatu naiz, baina bai, hala da. Eta gaurko bakarrizketa be pixatu hortik, ez da? Bai, egia esan aukeratu nindutenean, pozez hartu nuen, gero begiratu nuen egutegian segun tokatzen zen, eta esan nuen, baina nola? Eta ja, esan nuen, abala ingo dugu, herri bazkarira joango naiz, eta gero giro horrekin eta indar horrekin joango naiz bakarrizketa egitera, eta horregatik pentsatu nuen pixkat, horrekin jolastea pixkat eta herriko festak sartzea gaurko gaian. Biratu dut udaletxera, eta antzegoen Piku. Piku da gure panpina, gure Marijaia, Zeledon. Hemen Bergaran Bitorianatxo, omen duzue. Gurea Piku da. Baina ez da hain abentura zalea. Gurea ez du tirolina egiten, ez da rapelatzen gesten, ez dugu prozesionatzen kalean, Carmengo ama bergina izango baliz bezala. Ez. Gurea simplea da. Guk udaletxeko balkoia irekitzen diogu, txupinazoarekin batera, ateratzen dugu gure muñekoa, kelerreko plastikozko silla sistrin baten gainean esertzen dugu, eta kito, han geratzen da igander arte. Dignidadea era bat galduta, jendea paretik nola pasatzen dan ikusten. Beira, Eneko Goia bulebarrean korrikaren egun hartan bezala, igual. Pixat, esperientzia da badakotzu, ez da? Gertoki gainean, aktore moduan, eta beste bat kontutan, gaurkoa zela bizi izan duzu. Bai, egia esan oso publiko beroa sumatu dut. Egia da, lekua ere apartekoa iruditu zaidala, oso polita, oso goixoa. Eta bueno, ni azken atera naiz, eta horrek ere badu bere alde ona, ez? Ja, publikoa oso berotuta zegoen, eta oso gustora sentitu naiz. Publikoarekin konexio bat ere bai, ez? Batzuetan argiekin agian ez duzu konexio hori nabari, ez duzu jendea ikusten, eta bai neukan, eta bereekin jolastuko aukera pixkat ere izan dut, eta oso ondo pasatu dut. 8 minutu hor goixan, luze edo motza ikendia? Niretzako motz, baina nik uste danon beldurra zala pasakot eginean, ez? 8 minutu horietatik, ze hasten zara hitz egiten batzuetan, eta oso bat da etxean entzaiatzen duzuna, edo pixka prestatzen duzuna, eta gero azkenean zuzenikoan hori ere asko aldatzen da, ez? Niretzako motz, gehiago gonitzateke bai. Gaur pixka danandako kidozu, geuretako bai, jatoki telebistandako bai, sekretua ningunen galdetzen dugula, zein ja bakarrizketa bat itxeko sekretua. Materia prima ona eta ambientea. Ez dakit zein dan sekretua. Ez dakit. Horretan, enaiz oso abila, niri gustatzen zait, bakarrizketak idaztea gustatzen zait, baina gero, gaur aritu gara horri buruz hitz egiten, ez? Ez dakit, idazten duzu eta hortik aurrera, beste urrengo egun guztioietan, egosten dio pixkanaka, eta niri gustatzen dena da hori, ez? Halako batean, lasaiago zauden momentu batean, agian etortzen zaizula ideiaren bat, eta aldatzea, ez? Eta bukaerako emaitza ikusten nola aldatzen den, ze hasieran, igual, hasten zara idazten, eta presio puntu batekin zaude, ez? Orduan, sartzen dituzu, behar dituzun elementuak, baina brilloak gero etortzen dela iruditzen zait, eta prozesu hori da politena niretzat. Txomin, lehenengo kanporaketako 4 lehiakideak ikusi ditugu, galdera hemen akaso da nolatan animatu dira edo ze eskarmentu dute bakarrizketen mundu honetan? Geupe, hoxe galdetu gozten eta honetxek erantzunak. Zergatik esan zeben, Algaraka bakarrizketa lehiaketa, izena emango da? Ez dakit oso ondo zergatik egin duen. Beira, bere garaian, ETB-en barre librea saioa zegoenean, nik gogoan neukan barre librera joateko, eta ez zidaten inoiz deitu. Eta geratu nintzen, ez dakit, arantzatxo horrekin. Eta ikusi nuen, eta bideo bat bidali bertzala gainera, eta esan, probatuko dut, bideoa bidali nuen. Ez nuen uste kanporaketak olako pisua eta olako oi hartzuna, eta olako
tamainarik izango zuenik, baina, bueno, gustora, izu. Honek irakusten du baita, izan be jendeak kanpoan geratu da, bueno, basabitzailea, hor badauela, ez dakit, zirkuitutxo bat, etorkizuneko zirkuito bat? Bai, esaten dute, azken aldian goraka handia izan duela humoreak eta bakarrizketek, euskaraz. Bueno, pozgarria da hori, zirkuito bat badago, jendeak ere erantzuten du, jendea etortzen da saio horiek ikustera, eta hori seinale ona da. Naiz behin ere ego holtza batea, barri librean agertu nintzen, entxufatuta edo anaiak esan da, atea barri librean atea nintzen, ilan saiatu gabe eta esan hon, nahi dut ondo egin da, kasuntan askoz ere gustuago gelditu naiz, zeren hasieratikan ondo nekin testua, eroso egon, eta oso eroso naiz holtzan. Zer animon zinuen parte hartzera? Egia esan, niretzako erronka bat zen, eta esate izudan, aurreko baten egin nunean, enitzen horren gustura gelditu, enulako asko landu, eta enun gehiagik gozatu, eta horrengotan nahi nun benetan gozatu, eta uste lortu detela. Publikoekin konexin hori zelakoa da? Oso ondo. Bota eta jenteak barraikia. Bai, ondo hasi naiz, eta horrek asko laguntzen du, lehenengo txisteakin barrein dute, eta gaina publikoa bero zeon, eta asko laguntzen du. Ez dakit zer espero duzun? Nik oso... Epaimaiak esandakoa, adibidez, zer iruditu zaizu? Ondo. Bueno, behaiek ere sintonia honean, eta gustora zeden, eta denekin gustora egongo dian bezala, orduan nik disfrutatu dut, oso gustua gelditu naiz, eta honekin nahikoa, eta aurre gaiten badet, zoragarri, eta bestela, oso pozinoa etxea. Lehiaketa bera, zer kanimo zintuen parte hartzera? Hainba gauza, aldatetik hori, lehen hau gehixautan jenituen gauza jente horrek aldien, eta gure nauen barriro konfiantza hartzien nire buruengan, bestalde batetik, azkenien gure nauen, diak aukite aukerie neuen zuteko, euskarazko txiziak entzuteko, apur bat gehiago esagutzera emuteko, eta dana batera, eta lehen bertan esan dutena, mikrofono bat aukitxe kriston boteri emuten dauz, hor minutu pare baten, gurosuna esan zeike, eta jentiek entzuritzen dago, hau entzungo dago. Beste irukin batera hartu duzu parte, kanporaketa honetan, ze giro zuen artean, ez dakit kompetitiba dira edo giro ona? Ez, giro ona, egiz esan, ez gitzen esauketan, eta laurok elkartu gare saioe baino 3 ordu lehen hau, eta egon gara barriketan desente, eta momentuz oso ondo konpondu gare, elkarrekin barre ino, eta berez ez gabitzartzen lehiaketa bat, nik makinetan dut nik ez dutela irabazi, baina esan gurot, ez gabitz pentsatzen, nik irabazi bihotez, arek irabaziko, bakoitza etor gara, buruen norberak arrezketa soltauko, eta jazta. Zerke animauta parte hartzera, Algarakan lehenengo edizio honetara? Bueno, badaroaz ja 5 pasei monologo edo, 5 pasei bakarrizketa, Irudamatxo kantolatutako karkar egitasmoan bitartez eta gero horren saretzien bitartez. Bada beti guzteu zeinaten gauza bat, egiz da Euskal Herrian azkenengo urte honetan hartu dela dekon indarra. Eta hortik apur bat, egiz da hasierako perspektiben eukena lehiaketan horrena eta gero izan dana, apur bat ezberdine. Izan dala, volumen handitxo bat dekola, baina horretara animeute eta saretzeko, jentiek ikusteko eta apur bat horretarako. Badau, talentua hemen Euskal Herrian. Bai, eta badau, talentu baino gehiago dau oso erantzun hona jentien partetik. Nik egin dudazen saio eta behintzet jentia oso eskertute urtetan da, eskertzen du asko gure referentzialtasuna oso mori eitie, euskaraz mori eitie, eta lokalismo batara jautiek beti funtzionetan dugu asko. Eta, loraldi moduko bat bizitzen da bien honetan humorie, aprobetxeko dugu eta segiduko honetan. Arrazoia du Asierrek esaten duen horretan, baina tira, Algaraka lehiaketa bada, eta lehiaketa guztietan bezala, bateren batek erabaki beharko du zein izan den bakarrizketa honena, eta kasu honetan, nork? Kasu honetan, laudia saio bakoitzeko parte hartzeiak, eta laudia baita be, saio bakoitzen epaimaikide lanetan aritzen dianak. 3 saio danetan ibiliko dia Aner Peritz, Idoia Torregarai, eta Josu Zubia, eta saio bakoitzean egongo da epaimaikide gonbidatua. Bergaran kasuan, Ana Goitia izan zen, eta geupe, bartu geben, eta artetxo bat saio bukatu ostian, epaimaikideekin eurekin egoteko txandaka hori bai, ze honeipe ez dia berba gutxi hilekoak. Idoia Torregarai eta Aner Peritz lehenengo. Idoia Torregarai eta Aner Peritz, zuek gaur eta datozen saioetan be, epaimaiko kide gaur estrenaldixa. Egon gara, parte hartzeiekin, esan duzko zela sentiu dien, zuek zela etorri zei azteko eta behin Bergarara?
Gogoz, ez da? Bai, kotxian. Kotxian, bai, eta oso goiz. Bai, eta oso goiz. Hori ere bai? Ez, gustora, ni pixkat urduri etorri naiz, ez, gainera ezkenekien oso ondo zertzen egin bertzena. Bai, genekin, epaile bezala gengo zela, baina ez genekin, nola funtzionatuko genuen guek ere. Eukiko genituela aulkiak. Hori da, ez genekin, eta hitz egin behar genuela, baina gutxi gehiago. Eta azkenean egin dugu jategi bat, bagarena, azkenean ez gera isilik gelditzen. Lau jarrizkero. Hori da, lau gara. Bikitza jaten bai dugu elkarri, oraintxe. Hori da. Orduan oso ondo, esperientzia oso polita, lehenengoa, bai. Eta erabaki sartzeko momentu hori, zelako izan da, ez dakit, ez? Hitz eta pitz bai, ez da baidarik egondan, ez? Bai, zuk auki duzu denbora gutxiago. Bai, nik izan den, nahiko argi nauzkan zeintzien ere favoritoak. Egia esan, oso maila altu egon da, oso desberdinak, eta hori asko gustatu zait, ez da? Desberdinak, estiloak, hoxe. Eta gero, beraiek gelditu dira, beraz. Nik nire iritzi eman dut, eta gora holtzara, eta oso ados nago beraiekin hartu duten. Bai, gero egia aurretik ere hizketan aritu garela. Osea, egin ondoren bakoitzak egiten zuenean komentatzen genuen zer iruditzen zaigun, zer ikusten genion bakoitzari. Orduan, gero hortik bageneukan aurretik hitz egindako gauzera, eta pixka komentatu dugu, ados jarri gara, eta holaxe. Idoia Torregaraik esan dau, berak bere Gonzala, oholtza gainean izan be, alaxe izan zen, azken erabaki izan aurretik, Idoia Torregaraik berak, bakarrizketalari gonbidatu moduan, bere bakarrizketa bota eben. Modu batera edo bestera, danak epaimaiko laukidiek dakoi eskarmentua oholtza gainean, eta hori hola Josu Zubiak eta Ana Goiteak esan oskuen, parte hartzaileak euren lan aiken ebitzen bitartean, inbidisa apur bat be pasau ebila. Ni pasadut hain ondo, gaina espero nagoena baino hobeto egin daue, eurak, oso maila ona, eta, eske pasadut, nik oin nahi dut etorri astero. Bai, karo! Eta bakizu, pasadut inbidixa, omutu zuztango gua egotan nik behitxeko. Bai, oso gustora. Bai, ze batzutan, hor, gainera epaitu biozunean, eta, zauz, urduritxasun puntu batekin, esaten dozu, ama, zube nervioso, ez? Emungo daue maia, ez? Baina egisa esan da, hasiera-hasieratik gainera, Osa, superrela jauta ikusi du, eta barre pila bat, inju, ni peintzat, bai. Espero nire gauza asko. Eskerra, jarri dutena, bestela... Bai. Josu Barrin Josu eta gainera oinatierrek jaso du gaurko honetan, A ber, mesedez, mezu bat Euskal Herriari, primadak eta jazta, nahikoa da, hortik oinatiarra bezele horri hau gara, eta hor barruan badauz, nun ikutu, ez? Nunin mina edo nun eragin barria, bai. Hori da, bai. Txiste hori ez, beste zeo zer, oinatiri baina besteren bat. Bai, hori da. Bigarren programan zeo bate-batek oinatiri buruzko txistea baldin badako, hori, apurtxo bat. Minus bat. Hori da, minus bat. Bai. Niri guztokaten da oso ezberdinak izan direla bata bestekin. Oso ezberdinak bat, lasaia, Mimi bere rollo horretan, personaje oso diferentia, Jose Miel hori pan txisteak botatzen, Xabin lasai, oso ezberdinak eta ondo. Bai, eta asko guztauza gaina hola filosofiko, realidadiari behiketako zelako ze begirada jarri dauen. Hau da, danok ikusten duen gauzak, baina plus batekin. Bai, ez gana konturatzen eurak esan arte, ostras, egisa da. Bai, eta horbe, niko holako momentutan barrera jodot, eta bai, guztua. Ana, zuk aipatu duzu, ezta? Eukiduzula momentaten gogoa gora igotzeko baita, izan behar, bisok, oituta zauzai, agertokisetan ibiltzera. Ez dakit jorrek empatia pizten dauen, ez? Esaten den, badakit nik hor zer dabitzen pasatzen. Ez que, bitu, da Josi komentautza lehen, ikusi dut maila oso altua, badu jendia, ez dauena inoiz hainbeste jenden aurrian. Da, ni neupe, ez dakit inoiz indoten hainbeste jendekin. Eta oso zaila da hemen jarri, eta zure lehenengo bakarrezketa, batek badauka igual eskarmentu gehiago, baina lehenengo bakarrezketa hemen jende guztizan aurrian itxia holan, kriston meritxua dauko, eta nervizio horrek, eta gaina epaile batzuk zuri begira dala, ostras, nire ustez kriston meritua dauko. Zalantzari gabe meritua handia da, izan gara parte hartzailekin, izan gara epaimaiko kideekin, eta aipatu nahiko nuke aurkezlea, Miren Nogales. Hori da izan be, Algaraka lehiaketa bat da, oholtzetan ikusi aldana, erabateko du besteko aretuetan, baina Algaraka telebista saio bat be bada, Miren Nogalesek aurkeztua. Eta berari be, etxako humororik falta, ikusi tentzun bestela.
Ba, naho pixkat, izate ba, subidoia eta gero, ja indeu, bueno, ba, indeula esan laike? Bai. Bai. Zeinek irabazi dauen ez, hori ez, baina. Bale, ba, hori, guain da, subidoi momentu hori, eta gero, gora berak, mareak bestela, gora eta bera, denbora guztian. Baina ondo, guztoa, ze, esan behar dut, lehen esan duten bezala, Bergara izateko, jendia oso goian zeon. Barkau Bergarako jendia. Holako gentzun ditugu debago indarrok bat, baino gehiago gorko honetan. Oso jatorra dia, esan behar dut, eta nahi beti oso ondo hartu naute hemen, festa eta askotan etorri naiz, eta guztoa, oso guztoa, nik uste maila hundila egon dela, Anak esan duen bezala uste baino handiagoa, ez gutxi espero zelako, baino sorpresa izan delako, 4 lehiakideak primeran, bakoitza bere umore desberdin horrekin, ez da, seguru, lasai eta topea. Bai, maia ze esango izet. Gu hemen txagode, baita, Hori da, dik esan du, bueno, zu goixan egon zein ez, zeu bera. Epa, handako belan samurra ez, zuzenien esatera gainera iritsi. Bai, eta zaila, ze kanporaketa bakoitzean, irabazle badao, jungoana zuzenian finalea. Eta erabaki hori hartzia momentuan kontuz. Momentu egi buruz berbain jogula, zu izan otzuenean, gura dozu Algaraka aurkeztu zepentzau zeben, ez? Azteko formatua bera, ekimena bera? Ba, nik esan hon, ez zebani. Beti esanen, guain erabaki hartu behar. Baina, bai, dudaik ez dunin, humoria gustatzen zait, ustez gaina oso garrantzitsua dela Euskal Herrian bakarrizketalari gehiago egotia, bisibilidade hori ematia, eta gaina oso onak diala. Euskal Herrian humore ona dao. Oso ona, eta hori ikusin behar da, eta hori gozatu behar da, eta horta etorri geha. Larraitz Algarakaren lehen saio honen errepasua iken hasi gaienean, esan dugu, lehenengo gauzia, jentian aurrekuspena, jentian asmoak jakikia zala, bukatu da saioa, eta berriz behartuta, mikrofono hartuta, ikusleen artean galdezke ibili ginen, ia ze pentsakoin ikusi eta entzun behin hori. Zuek Gernikatik, Algarakaren lehenengo saio honetara, zela joan da, ze pentsatzue? Ba, bitxu, nire lehenengo saioa izan da, holakoa, eta lagun batea itxik hasierren laguna da egiz esan, benetan guztiagako, da pentsutan izan duguna, baina maia gehiago, maia nagusi xaua. Bada, ez, euskera ze bakarrizketak egiteko modu. Bai, eta gainera barrepillo bat ingo, da hau bakarrik ez dela itxen beste hizkuntza batzutan ikusten da beti, eta euskaraz gitxiago, da bitxu, euskalak izan gainera, da oso ondo. Hemen beste bi Bizkaitar, zuek arratiatik, zelatan, hemen? Gure koinetu egonda hemen monologoa egiten eta ikusten etorri gara. Bai, Asier Galarza da. Hori argi geratu deixela, ez da? Bai. Eta badaukazu egitura bestela bakarrizketetara taula etortzeko edo? Nik asko ez tekotegi esan, baina, azken aldien animetan nabil apurbet gehiago. Eta zelako izan da gaurko saioa? Oso entretenigarri eta ondo pasau dugu. Bai, egi esan danak egon dire oso ondo eta oso parekatut egon da dana. Asko gustau jaku, bai, oso ondo egon da, bai, barri egin dugu. Guri, ez da, esan bihar zeinek irabazi dagoen, así que venga. Bai. Ni pedazonen baino nivel gehiago zaugan, Talentua bada bordan Euskal Herrian, nola? Bai. Hemen hortxe entzun dugu, ez da esan behar zeinek irabazi duen, izan ere mantendu nahi dugu suspensia mailera arte, ez da? Hori da, ez dugu spoilerrik egingo, esango dugun gauza bakarra da, lehen kanporaketa honetan irabazlea zein izan zen jakingura dauenak, eguenian, gaueko 10etan, Goiena Telebista piztu besterik ez dakola, orduan, emango dugulako lehen saio hau oso osorik, eta gero, EITB-ko primeran plataforman be, egongo da ikusteko aukeria.